Kaixo eta ongi etorri guztioi gaurko saiora. Gaurkoan, Nafarroako irakasleok Palestinarekin ekimenetik Eba Aranguren izango dugu. Ondoren, Kontigo Zurekineko Ane Sánchez etorriko da biometanizazioari buruz hitz egitera. Horren aurretik, ikus ditzagun gaurko efemerideak. Un batean, baina 1776an, itsasontzi esklabista batean 140 malgaxe matxinatu ziren eta ontzioaren kontrola eskuratu. Madagaskarren holandarrei esklabo gisa saltzeko baituak Hego Afrikara zeramatzaten. Baldintza negargarrietan pilaturik, ontziko lanak egitera eta marinel zuriak entretenitzera behartzen zituzten. Arma garbitzeko agindu zieten batean, aukera baliatu eta itsasontziaren kontrola eskuratu zuten. 3 astez eutsi zioten, harik eta amarru bidez. Madagaskarrera itzuli zirelakoan Hego Afrikara eraman eta han esklabo gisa saldu zituzten arte. Altxamenduaren bi liderrak, Masabana eta Koesaig, izenez dokumentatuak, Roben uhartera eraman zituzten preso. Lehena 3 urtera hil zen eta bigarrenak 20 urte egin zituen preso. 1931ko egun berean, Lucio Urtubia jaio zen, munduko bankurik handienari lapurtuko zion anarkista nafarra. Kaskanteko familia txiro batean sortu zen. Soldaduzkan garaian armadari lapurreta egitegatik Frantziara ihes egin zuen eta igeltxero hasi zen Parisen. Han, erresistentzia antifrankista ezagutu zuen, Kiko Sabate gerrilari mitikoa barne. Anarkismoan murgildu zen eta inprenta bat sorturik, herrialde ugaritako pasaporteak faltsifikatzen hasi zen, bateko eta besteko talde klandestinoei lagunduz. Zenbait urteren buruan, munduko bankurik handiena zen Citibanki milioika dolar lapurtzeko sistema asmatu zuten. Oporretako txekeak faltsifikatzen zituzten eta Europako zenbait hiritan, egun eta ordu berean, milaka dolar ateratzen zituzten ekintzaileek. Diru hori sistemaren aurka ari ziren talde eta erakunde armatuei ematen zieten. 1949ko otsailaren 18an, Austriar eta Alemaniarrez betetako lehen trena atera zen Bienatik Euskal Herrira. Bigarren Mundu Gerraren osteko urteak ziren, eta Frankoren erregimenak ia 3.000 haur hartu zituen Espainiako estatuan, nazioartean zuen irudia hobetzen lagunduko ziolakoan. Frankok berak ere hartu zituen zenbait haur bere etxean, hedabideetan erakutsi zuenez. Espedizioari harrera Irunen egin zioten oturuntza batekin, eta handik Iruñera eraman zituzten lehen 297 haurrak, Espainiako estatuan zehar barreiatzeko. 12 urtera, 1961ko otsailaren 18an, gerraren aurkako Committee of 100 taldeak bere lehen desobedientzia ekintza egin zuen Londresen. 6.000 lagunek eserialdia egin zuten defentsa ministerioaren atarian, Erresuma Batura iristekoa zen gerraontzi baten aurkako protestan. Bertrand Russell, Ralph Shonman eta Michael Scott izan ziren bultzatzaile nagusiak, aurretik Britainia Handian desobedientzia zibilaren bidetik zabaldua zen talde bakezaleen senda jarraituta. Estatuaren aurkako ekintza zuzenaren, erantzunkizun kolektiboaren eta eserialdien bidez antolatu zuen arma nuklearren aurkako mugimendua talde honek. Errepasatu dezagun aste honetako agenda. Asteko, Kondestableko Zibiboxean, aste osoan zehar kaligrafia ibilbideak jaialdiko jarduera ezberdinak izango dira. Asteazkenean, Kondestableko Zibiboxean, arratsaldeko 7etan, Oteiza, poeta Maverick hitzaldia eskainiko du Miguel Sánchez Ostizek. Ostegunean, hitzaldi irisgarria. Paseo Sarasate, historia y modernidad. Pompelo Zibiboxean arratsaldeko 7etan. Ostiralean, Gazteluko plazatik hasita, bisita gidatua. Ikasgelak, komentuak eta jakintzak. Hezkuntza denboran zehar, arratsaldeko 5etatik aurrera. Egun berean, Totem Aretoan, Herenegun eta Trintxeraren kontzertuak izango ditugu gaueko 8:30 aurrera. Larunbatean, eguerdiko 12:30 Kondestableko Zibiboxean, Fem Kultur 2026. Argazki erakusketa Habitarrun Cuerpo. Bisita solastua Elisa Mirallesekin. Bukatzeko, igandean arratsaldeko 7etan Pompeloko Zibiboxean, Ime 26, perkusio kontzertu performanza, Dario Antonen Caminos.
Orain, gaurko komunikabideen azalak aztertuko ditugu. Diario de Noticias egunkarian horrela dio lerroburu nagusiak. UCOk dio ez dakiela nola filtratu zen Zerdan espetxeratu zuen polizia txostena. Lehenengo puntuan, hori izan zen bi guardia zibileko ofizialek eman zuten erantzun bakarra. Nafarroan obra publikoen kontratuak ikertzen ari den batzordearen aurrean egindako agerraldian. Bigarren puntuan, epailearen agindua aipatu zuten parlamentarien galderei ez erantzuteko arrazoi gisa. Argazki nagusian, Akelarrean errituak eta sugar kolektiboa, Altsasuko inauterien une sakratua. Honen titularrean, Altsasu bere inauterietan ezaguna da. Momotxorroen tradizioak kaleak berriro betetzen ditu erritual eta komunitatez. Horiz, batetik, Iruñeak kulturbonoa berreskuratu du. Bestetik, emakumeen domina senior igeriketan. Eskuineko berrietan, batetik, bermatutako diru sarrerak 1.918 eurokoak dira laukideko familia batentzat. Beherago, osasun bideak 52 pertsona transgenero lagundu zituen iaz. Jarraian, 38 nekazarik 4.000 hektarea zerealen lurra birsortzen dute. Ondoren, Feijóok Abaskali eskatu dio aldaketaren aldeko gehiengoari eusteko. Azpian, Zizur nagusiko hirigintza plan berriak 1.800 etxe bizitza jasotzen ditu. Eta azkenik, San Francisco Xabierkoaren Pariserako irteeraren 500. urteurrena. Diario de Navarra egunkarian horrela dio lerroburu nagusiak. Nafarroan etxe bizitza babestuetarako sarbidea lortzeko eskaera kopuru errekor berria, 24.000. Erroldak erosketarako eta alokairurako eskaerak barne hartzen ditu. Irudi nagusian, Javier Sagaseta Pérez eta David Sainz Yanguas, Tuterako udalmeategian istripua izan zuen kamioiaren ondoan. Honen lerroburua, itotik salbatuta. Bi polizia agentek segurtasun ualarekin harrapatuta zegoen kamioi gidari bat askatu dute. Eskuineko berrietan, PSNek UCOko buruari galdeketa egin dio epaileari belate ikertzeko iradoki izanagatik. Azpian, euri etengabea zerealen uzta zailtzen ari da. Ondoan, Elabe Adamuzera itzuli da eta galdutako konfiantza berreskuratzen saiatzen da. Azkenik, Berriozarko alkateak polizia burua kargutik kendu du. Goiko berrietan, Momotxorroek Altsasuko kaleak hartu dituzte. Bestetik, Celia Carrascoren saridun talentua. Eta azkenik, 22.930, sadarrek gainditu dezakeen errekorra. Berria egunkarian, aldiz, honela dio lerroburuak. Mozal legeak 130.000 espediente eta 32 milioi euroren isunak ekarri ditu 2015-etik. Lehenengo puntuan, legea indarrean sartu zenetik, bataz beste, poliziek egunean 34 espediente baino gehiago ireki dituzte Hego Euskal Herrian, berriak bildutako datuen arabera. Bigarrenean, lehen urteetan baino gehiago baliatzen dute poliziek gaur egun legea, pandemian erabili zuten gehien. Honen titularrean, errugabetzat jo dituzte migratzaileak korrikarekin batera pasatzeaz akusatuak. Epaileak ez du ikusi pertsonen trafikoko talde antolatu baten frogarik. Beheko berrietan, seinen gai ilegalak saltzen ote diren eta adiktiboa den ikartuko dute. Jarraian, Euskaltzaleen foroa kritiko agertu da merezimenduen dekretuarekin. Atzera pausoa da. Azpian, ikasle etorri berrien senidei euskara irakasten hasi dira UEMA eta AEK. Irudian, Donostia antzerki saria, Dejabu. Ondoren, Emakunderen ikerketa baten arabera, bakarrik bizitzea positiboa da andre helduentzat.
Azkenik, Jesse Jackson hilda, eskubide zibilen aldeko AEB-etako ikurretako bat. Goiko berrian, Lantz, inauterien astindua. Gara egunkarian, horrela dio lerroburu nagusiak. Korrikan lapur dira migratzaileak garraiatzeagatik akusatutakoak absolbitu dituzte. 2024an korrika abiatu zen egunean, 30 migratzaile baino gehiagok zeharkatu zuten Santiagoko zubia, eta ekintza horregatik 7 euskaldun epaitu zituen Baionako auzitegiak. Orain, kargu guztietatik absolbitu dituzte. Argazki nagusian, mielotxinek bezala, inauteriek azkenatxa eman dute. Akabo inauteriak, Tolosan asteartita zen eta Altsasun eta Lantzen jai hauetako egun handia zuten. Tartean, batetik, Emakunde, ikerketa batek 13 urtetik gorako emakume helduen independentzia azpimarratzen du. Bestetik, estatu indarkeria, egiari zorrek 225 aitortza eskaera erregistratu ditu lakuan. Goian eskuinean, Tubos Reunidosek erretiro aurreratuak proposatzen ditu. Sindikatuek altzairutegia salbatu nahi dute. Beheko berrietan, bat-batean, tokiko eszenatik jendearekin bat egiteko jaialdia Mendizabalan. Ondoren, neurri berriak, Kubaren atzerriko moneta irabaziak estatu batuen jomugan. Jarraian, Camilo Torres, Fedea eta Iraultza batu zituen gerrilari apaizaren gorpuzkien bidaia amaitzen da. Azkenik, Jesse Jackson, eskubide zibilen aldeko borrokaleri nekaezina hilda Chicagon. Euskal Herria irratiari dagokionez, honela diote berriak. Xabi Camarero, Urtz, gure abesti ezagunenak bere oinarrizko bertsiora, akustikora eraman nahi izan ditugu. Ia 4 hamarkadetako bidean, asko izan dira Urtzek sortu dituen kantu gogoangarriak, jende askoren bizitzako soinu bandan txertatuta gelditzen diren horietakoak. Kaixo, maite dut, iragana hil baino lehen, orain guzti horiek bertsio akustikoan grabatu dituzte Urtzen izeneko disko bikoitzean. Otsailaren 28an Iruñean izango dira, Nafarroako antzerki eskolan, berezitik asko izango duen kontzertua ematen. Eskuineko berrietan, goian, Estefania Etxebeste. Asko eman dit harri jasotzeak, baina kendu ere egin dit. Estefania Etxebeste erreferente bilakatu da herri kiroletan, eta zehatzago esan da harrien kirolean. Harri jasotzaile Iturendarra elkarrizketatu dugu kirolerri. Behean, Josefina Castelví, Antartikara iritsi zen lehen kataluniarra. Josefina Castelví, edo Pepita, itsas biologoa izan zen. Antartikara egindako hainbat espediziotan parte hartu zuen, eta Livingstoneko uharteko base espainiarra zuzendu zuen 1989tik 1993. Bakarnea Txukarrok bere biografia berreskuratu du Gizalabak sekzioaren atal berrian. Inork ez du itsasontzirik eraikitzen berak bakarrik, ez da auzoa hobetzen ere auzotarrik gabe. Elkarlanean ari gara. Modu bakarra baita etorkizun bidezkoagoa eraikitzeko, gizatiarragoa. 1.100.000 pertsonako taldea gara eta sinesten dugu batela komunitatea, enpresa, kultura, lurraldea, aurrerapena eta banka egiteko beste modu bat. Laboral kutxa, bada beste modu bat. Farroa, behar bezalako turismoa. Turista, gureena partekatzeko pertsona. Hotel txiki bat badugu. Turismoak familie bizirik mantentzen laguntzen du. Oroigarria, ez da eramaten duzuna. Uzten diguzun guztia baizik. Gure herrietako bizitza bizirik mantenduz. Europar Batasunak finantzatutako kanpaina, Next Generation. Suspertze plana, Espainiako gobernua. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua. Kaixo, Eba, ongi etorri gurera, zer moduz? Kaixo eta eskerrik asko gonbidatzeagatik. Plazera guretzako. Lehenik eta behin, irakasleok Palestinarekin ekimenetik zatoz. Konta eguzu pixka bat
hobeto kontatuko diguzu zer den eta nola sortu zen? Ba, begira, ekimena sortu zen 2024 urtarrilean, bertan hitzaldi bat eman zen zizurren, eta hortik hainbat irakaslek elkartu ziren, hori bukatzerakoan, eta erabaki zuten hezkuntza ezin zela neutrala izan genozidioaren aurrean, eta sortu behar zela halako talde bat, bai maila guztietako hezkuntzako irakasleak biltzen zituena, aldarri horrekin. Hau da, neutraltasuna apurtu eta jarrera argi hartu behar genuela horren kontra, genozidioaren kontra. Eta horrela martxan jarri zen taldea, eta lehenengo ekimena izan da, eta orain arte mantentzen dugu, ostegunero konzentrak egiten ditugu, ikastetxe guztien aurrean, edo behintzat parte hartu nahi dugun irakasleok, ikastetxe asko dira, bai? Eta horrekin lortzen duguna neurri batean da ikustaraztea, genozidioa, salatzea, bai gizartean, bakoitza, herri bakoitzean, auzo bakoitzean, eta baita ere, eredu izatea edo horretan saiatzen gara gure ikasleen aurrean, ezta? Ze hor ere badugu ardura bat, zuzena. Komunikatu bat atera berri duzue, eta komunikatuan aipatzen duzue, egoera oso larria da. Zein da egoera? Bueno, nik uste dut guztiok ikusten dugula, zein den egoera. Egoera da, Gaza ia erabat suntsitu du Israelek, 2 urte hauetan, aspaldidanik hasitako genozidioa da, baina 2 urte hauetan azeleratu da. Eta momentu honetan ez da hori bakarrik baizik eta, bakizue Israelek jasotzen duela gobernu ezberdinen konplizidadea eta laguntza eta bereziki estatu batuena, ez? Eta hor ikusi da azkeneko hilabetetan nola estatu batuak saiatzen ari da sortzen txuritzen erabat genozidioa eta sortzen beste Gaza berri bat, deitzen diote Davosen aurkeztu zutena, resort bat sortuz eta bar, eta nolabait zigorgabetasun erabatekoa babesten. Hori alde batetik. Eta bestetik, zein da egoera? Uste dugu sortu den edo adostu zen sueten faltsu horren arira, neurri batean gizartea edo zati handi bat lasaitu da, uste izan zuen agian aurrera paso bat emana zela, ez zirelako egunero ematen bombardaketak, eta mobilizazioa jaitsi zen neurri batean, azkeneko hilabete eta erdian. Eta guk adierazten duguna da, hain justu hori estrategia bat izan dela, sueten hau faltsua dela, eta izan ere atzo jakitera eman zen 600 pertsona edo gehiago hil izan dituela Israelek tarte horretan bakarrik. Ateratzen ari dira beste zifra batzu gainera oso larriak, adibidez, Nazio Batuen erakundeak, Francesc Albanesek errelatoreak, emandako azken zifraren arabera, izan daiteke 680.000 pertsona hil izana 2 urte hauetan Israelek. Orduan, orain neurri batean ateratzen ari dira zifra horiek, baina gizartea ezain mobilizatua harrapatzen ari da, eta azeleratzen saiatzen ari dira genozidio honen bukaera. Orduan, momentu kritikoan gaude, bai salatzeko orduan eta bai batez ere mobilizatzeko orduan, lortu behar dugu gizartea ohartzea hortaz eta berriro ateratzea kalera eta beste motatako ekimenak edo ekimenetan parte hartzea. Eta egoeran honen aurrean zuen Nafarroako irakasleen ekimenak zer egin dezake, zertan lagundu dezake? Gure esparruak baditu hainbat nolabait bide jorratzeko. Bat jorratu izan genuen, 2 unitate didaktiko garatu genituen, ze uste dugu kontzientziazioa ere oso garrantzitsua dela. Eta horretarako gure klasetan egiten dugu, gure ikasleak hurrengo belaunaldiak ezten ari gara, eta beraz jakinarazi behar diegu zer gertatzen ari den, zer den Palestina, zer den genozidio bat, eta sensibilizatu empatiatik, ez? Hori gure esparruaren barrua baitan. Eta bestalde, komunikatuan adierazi genuen martxan jarriko dugula boikot kanpaina bat. Eta zeren inguruan edo zerik boikota, HP eta Google enpresei boikota. Zergatik aukeratu ditugu enpresa hauek? Duela hilabete batzuk, Nazio Batuen erakundeak berak ere, esan bezala Albanesek publiko egindako azken txostenan, bere izena da, eta edo zeinek bilatu dezake interneten, okupazioaren ekonomiatik genozidioaren ekonomiara. Eta bertan egiten du azterketa bat, enpresa guztiek sektore ezberdinetatik
nola sortu duten halako entramatu bat edo, eta etekin ateratzen ari dira edo aberasten ari dira genozidioarekin. Eta gomendio edo eskaera zehatz batzuk egiten zizkien gobernuei, ez? Eta horietako bat zen apurtzea harreman guztiak enpresa horiekin. Eta horien artean, enpresa teknologikoek bere teknologia eskaintzen diote Israeli genozidioa gauzatzeko. Eta bereziki, aipatzen ziren Elbit, adibidez, segurazki ikusi izana duzu nola Bretainia handian egin duten gose greba potente bat, eta lortu dute gobernuak apurtzea ez aurretik adostua zuen akordioa Elbit enpresarekin. Eta bestalde HP eta Google. Ze motatako teknologia eskaintzen diete? Ba, mota guztietakoa, adibidez HP eskaintzen dio dronentzako softwareak, hardwareak ere bai, eta Googleek eskaintzen dio cloud handi bat, nun apartheida garatzeko behar den datu bilketa hande hori, pentsa biometria, aurpegiak ezagutzeko edo datu bilketa hori, eta beste motatako datu bilketa pila bat, palestiniarren datu pertsonal, horiek kudeatzeko handitu ziren, cloud horren gaitasuna. Eta, bueno, horiek bezala beste asko, gure kide batzuk egin zuten oso txosten potente horren inguruan, eta oinarrituta esan bezala Nazio Batuen erakundeak berak jasotako informazioan. Eta beraz, karo, guk egunero lan egiten dugu Googleekin, pentsatzen dut entzule asko bezala, baina bereziki kontutan hartu eta gu langile publikoa garela eta milaka langile publiko garela, uste dugu eta gainera badakigu alternatibak badirela. Beraz, boikote egiteko bide eraginkorra iruditzen zaigu, bai? Erakunde publikoek eman dezaketelako pausu hori hitzetatik ekintzetara pasaz eta milaka pertsonen nolabait etekin hori moztu, enpresa hauei eta mezu garbia bidali ere gizarte osoari. Ekintzetari, hitzetatik ekintzetara pasatzera aipatzen duzunean, zehazki zer esan nahi duzu? Adibidez, HP edo Google bezalako enpresak erabiltzeari uztea, boikotera batzea, zer egiten diozu deia hitz horiekin? Bereziki gobernuei egiten diegu deia. Ze ikusi izan dugu, neurri batean Espainiako gobernuak kritiko agertu izan da, momentu jakin batzuetan Israelen jokabidearekin, baina hori gero ez da nolabait bihurtu erabaki zehatza. Hau da, eskatu zitzaion adibidez armen enbargo hori, baina gero ez du gauzatu bere horretan. Edo aste honetan nola Cisjordanian ere Israelek onartu du lege berri bat lurralde gehiago okupatzeko, eta kondenatan ibili da, kondenatu du izan du, gaitzetxe izan du Espainiako gobernuak, baina ez du beste motatako konpromesurik hartzen. Eta gobernuek, esan dizudan moduan, ardura oso potentea, oso handia dute genozidioaren aurrean. Zergatik, izan ere, dei egiten zaie, Nazio Batuen erakundetik, erabakiak hartzera. Eta ze motatako erabakiak? Adibidez, akordio edo harreman diplomatiko, politiko, komertzial, akademiko guztiak apurtzea eskatzen zaie. Gu aurten kurtso hasieran onartu genuen eta publiko egin genuen manifestu bat, nun hain zuzen ere hori eskatzen genion Espainiako gobernuari. Ze hitzetatik ekintzetara pasatzea suposatzen du unibertsitate guztiek adibidez, momentu honetan Israelekin dituzten harreman horiek, mundu akademikoan oinarrituta, apurtu beharko lituzketela. Hitzetatik ekintzetara pasatzea suposatzen du ere bai, komentatu izan duguna, teknologiak hauekin lan ez egitea, beste motatako alternatibak bilatzea, software librea edo oso formatuak ditugun pertsona batzu garatu ditzakete programa oso antzekoak. Katalunian ere proiektu batzu martxan jarri dira horretarako, orduan, aprobetxa dezakegu. Hitzetatik ekintzetara ere bai, bada, adibidez, pasatzen direnean barkuak armekin eta behar dute gelditu portu batean edo, ez utzi, hau da, ez utzi itsasontzi horiek hemen, penintsulan edo Espainiako estatuko portuetan
gelditzen eta konbustiblea eta lortzen eta baizik eta oztopoak jarri, bai. Edo, bueno, mota guztietako erabakiak izan daitezke, baina praktikoak. Bai, ze horrek eragiten du, zentzu askotan batetik ekonomikoki eragiten die, enpresa horiei, konplize diren enpresa horiei, mezu politiko garbia, benetazkoa bidaltzen du, bai gizarteari eta bai enpresei, bai? Eta nolabait sortzen du halako dinamika bat, ez? Hau da, Europako beste gobernuen aurrean ere bai. Osea, ikusten da serio hartzen direla giza eskubideak, nazioarteko zuzenbidea eta Palestinako herriaren eskubideak noski. Aipatu duzu ekintza praktikoak egin behar direla. Praktikotasunari buruz hitz egiten, aipatu duzu HP eta Google bezalako enpresak, beste milaka enpresa daude. Horrelako aldaketa batek agian praktikotasuna oztopatu dezake, baina aipatzen zenuen alternatibak ere badaudela. Nola eragiten du aldaketa honek edo proposatu nahi duzuen aldaketa honek ikastetxeetan? Pentsa egunero egiten dugula lan Classroomekin, eta hori Googleena da. Ikasle guztiek eta baita irakasleok ere badugu Google Gmail helbide elektroniko bat, eta honekin lotutako beste programa asko, beraz, erabat murgilduta gaude Google munduan, bai, hezkuntza publikoa eta baita itunpekoa ere. Beraz, pauso izugarria litzateke, baina badira alde batetik beste enpresa batzuk teknologikoak oso antzeko nolabait produktuak edo programak eskaintzen dituztenak, eta ez direnak zuzenean salatuak izan genozidio batekin konplize edo izateagatik, bai? Hori hasteko, momentu honetan ja garatuak badira. Eta bigarrengoz esaten dizuna, software librea ere garatu daiteke, eta hemen Nafarroan bertan ere formatzen diren pertsona horiek, ingeniariak direnak ere, eta gure hezkuntza sistemaren baitan ditugunak, bai? Horiek sor daiteke talde bat eta garatu gure beharretara edo moldatutako programa. Hori izango litzateke bidea, hemen daude bi arrazoi, bata da genozidioa, eta horrekin ja aski litzateke erabaki hau hartzeko, baina badago bigarren bat gure kideek, irakasleek ere badugulako batzorde berezi bat hau aztertzen, garatu dutenak edo aztertu dutenak, eta da datuen tratamendua, ez? Eta momentu honetan, mundu mailan ematen ari den hainbeste aldaketa eta hauen aurrean, nolabait datu bilketa mugagabea egiten du Googleek, bai gurea eta bai ikasleena, ez dago mugatua ez da ere denboran, hau da, bukatzen dute ibilbidea hezkuntzan eta ez dakigu zer gertatzen den datu horiekin, eta adin txikikoa dira gainera momentu honetan. Ez dakigu ze erabilpen komertziala egin alduten datu bilketa horren inguruan. Eta gero bestalde ere, karo, hemen suposatzen da aplikatzen dela Europar Batasunaren legedia, ez? Baina enpresa hauek guztiak dira estatu batuetakoak. Orduan, ez dago argi ez da ere betetzen den bere horretan hemengo legedia edo bertako askoz ere liberalagoa dena, ez? Eta ziurgabetasun horrek ez digu bat ere lasaitasuna ematen ikusita gainera zer gertatzen ari den eta ze jokabide izaten ari den bertako gobernua, ez? Trumpen gobernuak. Orduan, ja, bigarren arrazoi honengatik ere bai, gure subiranotasun minimo hori lortzeko edo segurtasun minimo hori lortzeko ere egin behar den apostua dela uste dugu. Aipatzen duzue, komunikatuan boikot jarduerak biderkatu egin behar direla. Dagoeneko egiten duzu, baina biderkatu behar direla. Zergatik, tresna eraginkorra da boikota? Oso eraginkorra. Eta ikusi izan dugu adibidez, alde batetik genozidioa ez txuritzeko, hori oztopatzen, ikusi dugu Eurovisionen kasuan, askori agian zegoen porta edo zugu ikusten edo ez, eta batez ere Euskal Herrian beti izan da alako jarrera eta ulergarria. Baina egia da Israeli bai. Israeli inporta zaio, ze balio izan dio bere natura ez, estatu genozida bezala txuritzeko. Orduan, horri boikota egiteak suposatu izan duena edo ekarri izan duen adibidez lortzea, ez? Kostata baina lortu da, ez?
neurri batean Espainiako estatuan irekitzea eta zabaltzea mezu hori, ez, eta telebista publikoak berak ere bai jarrera hori hartzea, horrek min egiten dio bere prozesu horretan, ez, txuritze prozesu horretan. Zer ikusi genuen hemen bueltarekin adibidez, ez? Gauza bera, Espainiako bueltan goratzeko da, ze jarrera hartu zuten milaka eta milaka pertsonek, ez? Bai Katalunian, bai Nafarroan, gainontzeko Euskal Herrian, Kantauritxaseko, ez, pixka bat erkidego, autonomia erkidego guztietan, baita Galizian eta bar. Eta Madrilen bertan ere bai, ez, nola ez zieten utzi bukatzen, salatzeko Israelen presentzia normalizatua. Orduan, horrek zer ekarri du? Alde batetik, txuriketa hori oztopatu eta, orain behartuta ikusten dute bere burua aldatzera planteamendu osoa, ze jakin badakigu sionismoak indarra handia duela mundu mailan, ez? Horratzean badira interes handiak. Baina boikotak, zentzu honetan, bai, min egiten dio, ez? Normaltasun, bilatzen duen normaltasun horretan, ez? Osea, aurkeztu nahi dut Israel beste estatu demokratiko, ez? Menebaldeko estatu demokratiko bakarra, ez? Ekialde hurbilean, bezala, eta honek nolabait apurtzen dien narratiba hori eta irudi hori. Hori alde batetik, eta gero bestetik, guk planteatzen ditugun kasu hauetan, hor ere mundu ekonomikoan mezu argia da, ez? Hau da, lehen komentatu duena, erakunde publikoek hartzen dutela serio, ez? Halako erabakia hartuko balu gobernuak, espero dezagun baietz, hartzen dutela serio giza eskubideak, hartzen dutela serio Palestinako herriaren eskubideak, eta beraz, beste kontratu askotan, gauza bera, bidertu daitekela, hau da, ez gelditu Google edo HP-en, baizik eta beste kontratu mota batzuetan ere kontutan ardezaketela eta eragin aldiela bere poltsikoetan. Zuen boikotak, bereziki irakasleak Palestinarekin boikotak, jendeak esan lezake zubiak hautsi ditzakela erakunde publikoekin, instituzioekin, edo harremanak zaildu, nola erantzuten diozue horri? Gu zerbitzu publiko bat gara, behintzat publikoan gaudenak, eta baita itunpekoak daudenak ere bai. Orduan ez dut ikusten nola aportuko zuen zerrez, ez? Erakunde publikoen ardura da genozidioari aurre egitea. Eta lehen esan bezala, hezkuntzaren ardura da, ere bai, neutrala ez mantentzea. Suposatzen da, eta horrela aurre ikusita dago kurrikulumean ere, hau da gu klaseran eman behar dugun edukietan, giza eskubideak defendatu behar ditugula, nazioarteko zuzenbidea defendatu behar dugula, orduan ezin duguna da hitzez defendatu eta gero genozidio baten aurrean ekintzez ez defendatzea. Orduan nik uste dut hor, bere burua larri ikusi beharko luketenak erakunde publikoak direla, ez gu koherentziaz jokatzen ari gara, orduan guk eskatzen diguna da, haiek ere koherentziaz jokatzea, eta gainera egingarria da. Orduan ez dugu planteatzen ezer bereziki zaila edo egin ezin ez dena, baizik eta oso egingarria da benetan. Aldi berean boikotekin eta zuen mobilizazioekin jaso dituzue salaketak eta presioak eta bar, nola sentiarazten dizue horrek, zein da zuen egoera horren aurrean? Gure artean babesa, esan nahi dut, guk oso argi dugu ez dugula onartuko espresio ez errepresiorik gure adierazpen edo katedra askatasunaren aurrean, ez? Gurea eta beste edozein lankidearen kasuan. Eta hori publiko egin izan dugu, argi usteko, bai, erakunde publikoei. Zergatik, hor koherentzia falta bat ematen ari da gobernuen aldetik, eta kasu honetan bereziki Espainiako gobernuaren aldetik. Hau da, alde batetik lehen esan duguna, kritiko agertzen da Israel jokabidearen aurrean, baina bestetik jaso diren, eta ez bakarren Nafarroan, hainbat salaketa Mozal legean oinarrituta daude. Eta Mozal legea indargabetu behar zuela, zin egin zuen PSOEko gobernuak, eta ere gobernua sostengatzen zuten duten beste alderdiek. Orduan, eskatzen duguna da, mesedez, koherentziaz jokatu eta bere zin egindako hori betetzea, ze erabateko kontrako jarrera da, ez?
kritikatzea genozidioa, eta gero mobilizazioetan parte hartzen duten pertsonak nolabait zigortzea Mozal legea erabiliz. Imaginatzen dut, bai munduan dagoen egoerarekin, bai estatuan eta Mozal legearekin dagoen egoerarekin, mobilizatzeak ere beldurra emango duela. Horrek eragina du ikastetxean eta hezkuntza publikoan eta... Bueno, egia esan, beldurra ez dakit eragiten duen, ondorioak ekartzen ditu, baina genozidioaren aurrean hartzen ari den jarrera, printzipioetako jarrera da, eta nik antzematen dudana orokorrean, babesa sentitzen dugu, bai, gizartean, esan nahi dut. Gugana hurbiltzen dira ikasleak, galdetzera, interesez, familiak ere bai. Beraz, nik beldurra baino gehiago babesa sentitzen dut gizartean. Egia da, lehen esan bezala, beste estrategia batzuk erabiltzen direla batzuetan desmobilizatzeko. Egia da, Mozal legea bat izan daitekeela, baina agian hori ez da nagusia, baizik eta ezintasun irudi hori zabaltzen denean. Baina guk zer egin dezakegu, uste baino gehiago egin dezakegu, bai? Eta hori da nik transmititu nahiko nukena. Hau da, mobilizazioek balio dute, boikotak balio du, benetan balio duela, eta jarraitu behar dugu, esan edo tinkotasuna eta resistentzia horrekin jarraitu behar dugu. Eta gero bestalde, lehen aipatu da ere bai, sueten faltsu honen arira ere sortu da hor pixka bat, azkeneko hilabetetan zalantza, pertsona batzuengan, merezi du mobilizatu behar gara neurri berdinean edo agian ez da beharrezkoa, ez oso beharrezkoa da, ze hori bai erabili izan da pantaila bezala. Orduan, bai sueten faltsu horrek eta bai ezintasun diskurtso horrek sortzen du mobilizazioa ekiditeko nolabait badu efektu handiagoa Mozal legea baino. Horregatik, nik dei hori zabaldu nahiko nuke gizartean. Gazak eta Palestinak behar gaitu, baditugu bideak, mobilizazioa ezinbestekoa da, baita boikota ere bai, eta elkarrekin eta elkarlanean egin behar dugun bide bat da. Ez bakarrik Palestinako herriaren eskubideen alde, baietz, baizik eta Palestina bihur daitekelako laborategi bat beste toki batzuetara eramateko prozedura eta eredu hori. Eta guk ardura dugu ere bai gizarte gisa hori eteteko eta mezu garbiak bidaltzeko gure erakunde publikoei. Bideak aipatu dituzu, bidea agian ere hezkuntza izan daiteke. Ikastetxeetan eta ikasgeletan gai hau lantzen duzue? Bai, hori da gure helburuetako bat, lehen esan dudan bezala, 2 unitate didaktiko garatu izan ditugu eta zabaldu ditugu nahi duenari, eta izan ere, adibidez autonomi erkidegotik ere, irakasle askok idatzi dute eskatzeko, eta hor badago elkarlan bat. Eta hortaz haratago ere irakasle batzuek, noski, klaseran eman izan dugu gaia, eztabaidak sortu, mota guztietako ekimenak, ez? Bai, hori da gure eremua eta hori lantzen ari gara. Gainera uste dugu alde batetik ezten ari gara hurrengo belaunaldiak, jakin behar dute zer gertatzen ari den, zer ardura dauden atzean eta zer dagoen ongi eta zer dagoen gaizki eta haiek berehala ulertzen dute. Osa, nerabek berehala ikusten dute eta txikiek zer dagoen ongi eta zer dagoen gaizki, beste diskurtsoen azpitik. Eta gainera uste dugu eredu izan behar dugula. Esan nahi dut, beste gauza askotan bezala eskatzen zaigu, eredu izatea eta lantzea hezkidetza, edo lantzea transizio energetikoa, edo lantzea genozidioaren aurrean ere jarrera hau hartzea eta ondo azaltzea eta beste eduki propio bat da, ez? Eta bestalde ere, esaten nuen, familien gana heltzen gara, ez modu ez zuzenean, baina eramaten aldugu bide hortatik, ikasleen bitartez gaia etxeetara. Eta kontzientzia kritiko hori sortzen lagundu. Eta uste dugu gure eginkizunetako bat dela hori ez. Bukatzeko azkeneko galdera, boikotak egiten, mobilizazioak egiten, ostegunetan aipatu duzu elkarteratzeak egiten dituzuela, zein da hurrengo pausoa? Momentuz garatu behar dugu pausuz pausu boikotarena, ze hori bada potentea, bai? Orduan, instantzia guztietara joko dugu, bai parlamentura eta alderdi politikoen gana joango gara, Nafarroako gobernuaren gana, eta agian arartekoaren gana ere bai,
instantzia guztietara, edo sindikatuen gana, eta ze milaka gara pertsonak programa hauek erabiltzen ditugunak, eta erabaki hori hartuta lehen esan dudan moduan, nolabait, motor bezala funtzionatu dezake, eta milaka pertsona, gero hori ere, bihur daiteke, pertsona norbanakoek ere, antzeko bidea hartzea, eta beste erkidego batzuetan ere bai, eta uste dugu martxan jarri behar dugula boikotaren motor hori, eta horrek badu bere lana. Eta jarraituko dugu, sortzen diren arronkei aurre egiten. Noski baietz, hemendik hilabete batetara edo, aterako da ere Sumut flotila, txalotzen dugu, halako ekimena iruditzen zaigu oso ausarta eta oso beharrezkoa, normaltasun saiakera hoiekin edo apurtzeko eta salaketa haratago eramateko eta erakundeak ere presionatzeko. Eta printzipioz ideia da irakasleok Palestinarekin taldeko norbait hor joatea Sumut flotilan, eta gure ideia da ere bai, norbait joatekotan Euskal Herritik gainera, konexioak, zuzeneko konexioak egitea ikastetxetatik, modu antolatuan eta, barnean ere lantzeko, zer suposatzen duen elkartasuna, ze pauso eman diren gizarte gisa ere bai, eta oseak, baditugu arronka nahikorik, espero dugu kide gehiago gehitzen joatea. Momentu honetan gaude 350 irakasle baino gehiago sortutako WhatsApp talde batean, informazioa partekatzeko, eta biltzen gara batzarretan eta noizean behin, bi astetan behin edo, eta hortaz gain, jaso izan dugu gure adibidez hasierako manifestuari, jaso genuen 700 irakasleen babesa, eta nahi dugu sortu ere gure artean eztabaida eta mugimendua ekimen ezberdinak bideratzeko. Guk zuena ere txalotuko dugu, zuek egiten duzuen lana, ni esker etortzeagatik, ez dakit azkeneko beste zerbait aipatu nahiko zenuken bukatu horretikan. Gizarte osoari animoak eman eta benetan kontzientzia hartzea ze garrantzitsua den momentu honetan Palestinako herria babestea, zera giza eskubideak eta beste mundu hobeago bat babestea, oso momentu historiko berezian gaudelako, eta erakunde publikoei ardura eta benetako erantzukizuna bere gain hartzea. Mila esker. Zuei gonbidatzeagatik. Gaur goizetik aurrera, hego-haizeak gogor joko du denean eta giro ezatsegina sortuko du. Arratsaldea aurrera joan ahala, haizea mendebaldera aldatuz joango da, eta barnealdean ahultzera egingo du. Kostaldean aldiz, zakarra izango da eta ufada oso gogorrak neurtuko dira. Goizean eta arratsaldearen hasieran, ostarte politak ikusteko aukera izango dugu. Arratsaldean, hodei trinkoagoak agertuko dira, eta zaparradak egingo ditu noizbehinka. Baliteke, trumoi ekaitza ere izatea. Elurkota jetxi eta gauean 1000 metro inguruan egongo da. Kantauri isurialdeko temperaturak gora egingo du, baina Mediterraneo isurialdean beroenek berdintxu jarraituko dute. Ostegunean, mendebaldeko haizeak gogor joko du oraindik, batez ere kostaldean. Egunaren bigarren partean ipar-mendebaldekoa izango da nagusi. Temperaturak behera egingo du nabarmen, bereziki Kantauri isurialdeko maximoek. Zerua lainotuta egongo da eta zaparradak egingo ditu, bereziki iparraldean eta bertan trumoi ekaitzak ere izan daitezke. Goizaldean, elurkota 1000 metrotik behera jetxi daiteke, baina arratsaldetik aurrera 1000-1200 metro inguruan egongo da. Inork ez du itsasontzirik eraikitzen berak bakarrik, ez da auzoa hobetzen ere auzotarrik gabe. Elkarlanean ari gara. Modu bakarra baita etorkizun bidezkoagoa eraikitzeko, gizatiarragoa. 1.100.000 pertsonako taldea gara eta sinesten dugu batela komunitatea, enpresa, kultura, lurraldea, aurrerapena eta banka egiteko beste modu bat. Laboral Kutxa, bada beste modu bat.
Kaixo, Ane, zer moduz? Kaixo, eskerrik asko gobidatzagatik. Bueno, guretzako plazer bat. Konta eguzu pixka bat, non izatu zen, zer buruz dingo dugun gaur, konta eguzu pixka bat, hobeto ingo dezula. Bueno, ni Kontigo zurekin koalizioko partaidea naiz, eta, bueno, gaur etorri gara pixka bat hitz egiteko biometanizazioaren inguruko eztabaidari buruz, Kontigo zurekin atera gara gure postura defendatzen, eta gaur baita ere, hori, defendatu nahi dugu, ez? Konta eguzu laburki pixka bat kokatzeko eta denok errazago ulertzeko biometanizazioa zer den? Bueno, gauza ematen du nahiko konplexua dela, azken finean biometanizazioa da energia berreztagarri bat, ez? Beste modelo bat, eta hemen Nafarroan orain dela gutxi, orain dela bolada bat, hasi da modelo hau hemen sartzen, ez, Nafarroan. Eta azken egun hauetan, hilabete hauetan, pixkat eztabaida berpiztu da gai honen inguruan. Eta zein da eztabaida? Biometanizazioa bai, ala ez sartzea edo jartzea gure erkidegoan, ez? Batez ere hori da. Ikusi genuen Sustrai Fundazioak salaketa bat jarri duela, zein da salaketa? Sustrai erakuntzak argi izan zuen, beraien ikerketen ondoren, hemen Nafarroan esartzen ari diren biometanizazio plana handitua dagoela, eta hemen Nafarroan ez dira hainbeste materia organikoa ekoizten, ez, edo egiten, ez. 17 biometanizazio plantak aurreikusita daude hemen Nafarroan ezartzea, eta beraiek izaten dute hemen Nafarroan ez dela egongo hainbeste materia organikoa planta horiek sustatzeko, ez. Eta zergatik erabaki duzue orain horren aurka tinko jartzea? Guk batez ere, Sustrai erakuntzak beraien ikerketa argitaratu ondoren, ez, oso kezkatuta geratu gara datu hauekin, ez, eta gure ustez oso zorrotza jo behar da gai honekin, ez. Biometanizazio plana egin baino lehen, jakin behar dira argi eta garbi zein diren datuak, ez. Jakitea Nafarroan zenbat materia organikoa ekoizten den edo egiten diren, eta horri ezinbestekoa da jakiteko zein neurriko plantak egin behar dira. Bestela arrisku oso larri batean aurrean gaude, ez, beste erkidego batzuetatik edo estatu kanpotik ekartzea hondakin horiek, planta horiek funtzionamenduan egoteko, ez? Okeraz baldin banago, gobernuak izandako datuak ez dira Sustrai erakundeak egindako datu berberak, zer gertatu da hor, nola ez dira datu berdinak? Gure ustez, gobernuak eman duten datuak ez dira teknikoki egin, ez? Ez dute benetazko egoera aztertu eta oso baikorrak izan direla, eta ezin dugu jokatu gauza honetan, ez, baikor pentsamendu batekin, ez, argi eta garbi erabili behar dira benetazko datuak gai honetan aurrera emateko plantak, ez. Eta zeintzuk izango liratezke zehazki arriskuak, aipatzen zenuen arriskutsua dela, eta zeintzuk dira arriskuak zer gertatuko litzateke? Guk argi daukagu 3 arrisku nagusiak ikusten ditugula. Alde batetik, ez da ekologikoa izango, ez, beste eskualde batzuetatik ekarri behar baldin baditugu hondakinak, ez, makroplanta horiek lanean jarraitzeko hori azkenean aztarna ekologiko bat oso larria egingo lukete, ez. Bestalde batetik, gure ustez, zinezkoa da abeltzaintzan gabe egitea
plan hau, ez? Beraien hautsak beharrezkoa dira jakiteko zein diren kopuru horiek, eta azkenik, ikusten dugu ere oso larria dela, ez? Ingurumen herrietan inpaktua izango duten neurriak ez aztertzea, ez? Eta, Aipatu duzu, gobernuak emandako datuak direla baikortasunez sortutako datu batzuk. Esango zenukete gardentasun falta dagoela? Bai, argi eta garbi. Gure ustez gardentasun falta bat dagoela, eta guk, horren harira jo dugu azken aste hauetan, eta galdera bat erregistratu genuen, hori, gardentasuna eskatzen, batez ere gardentasuna eskatzen, eta gauzak lasaitasunarekin hartzeko, ez? Azken finean, epe luze baterako plan bat izan behar dira, eta gauzak, patxadaz eta poliki egin behar dira. Eta aipatzen duzu informazio zehatza, eskatzen duzuen informazio hori datu horiek dira, ala zerbait gehiago eskatzen duzuen? Guk eskatzen dugu, alde batetik datuak, baina baita ere eskatzen dugu lehen sektorea kontuan hartzea, ez? Abeltzainak, nekazariak kontuan hartzea, eta eskatzen dugu ere, parte hartze bat egitea, herritarron parte hartze bat egitea, eta parte hartze hori loteslea, ez? Hau da, gero kontuan hartzea herritarrok zetatzen dugu gai honen inguruan. Aipatu duzu biometanizazioa energia berriztagarrietako bat dela, ulertzen dut, arazoa ez dela biometanizazioa bera, baizik eta hartu duen dimentsioa, ezta? Hau da, hori da, hori da gakoa, ez? Guk ez gaude biometanizazioaren teknologiaren aurka, baina gauza da gure ustez, kasu honetan Nafarroan oso dimentsionatuta dagoela, ez? Handiegia egiten ari dela, eta hemen Nafarroan ez dugula izango hainbeste hondakin, planta horiek lanean izateko, ez orduan, arrisku oso larria dago, esan dudan moduan, kanpotik beharrezkoa izatea, hondakin horiek, plantak lanean jarraitzeko, ez? Eta orduan zergatik planteatzen da horrela? Hainbesteko arriskua baldin badago, gobernuak zergatik planteatzen du horrela? Ez dakigu argi eta garbi zer dagoen atzetik, ez? Guk uste dugu ez dela egon behar inungo interesa atzetik, ez? Eta horregatik eskatzen dugu zorroztasuna eta datu fidagarriak eta gardentasuna, batez ere eskatzen dugu gardentasuna, gure kasu honetan ez dugu izan oraindik aukera benetan datuak ikertzeko eta abarrekoak, orduan beti izaten dugu gai honetan gardentasunarekin jo behar duela gobernuak. Datu hauek eta aipatzen duzun gardentasun falta honek nola eragiten dio Nafarroako lehen sektoreari? Esan dudan moduan, gauza da, biometanizazio planta hauek, makroplanta hauek sartzen baldin badira Nafarroan, arrisku oso larria dago, kanpotik ekartzea ez, beharra hondakinak. Eta hori egiten baldin bada, hondakinak tratatzeko prozesuak garestituko direla. Orduan, Nafarroko nekazariek eta abeltzainek ezin izango dute diru kopuru horiek ordaindu eta azken finean ezarri nahi duten modeloa bertan behera geratuko da. Aipatzen zenuen abeltzainek ere hemen badutela paper garrantzitsu bat, zein da paper hori? Beraiek esan behar dute zein den hondakin kopuruan, zenbat hondakin kopuru egiten dute urtero, eta beraien hautsa guztiz beharrezkoa da entzutea gai hau indarrean jartzeko. Aipatzen duzue baita ere Simaurraren edo Gorotzen kudeaketari buruzko foru dekretua. Aipatzen duzu hori giltzarria dela, ezta? Zergatik aipatzen duzue hori? Irakurra behar dudala. Nafarroan Simaurrak nola kudeatzen diren, arautu behar duen tresna araumaile delako, ez?
eta gure ustez beharrezkoa da indarrean jartzea, benetan saihesteko biometalizazioa kutsadura edo beste simaurrak kutsadurak arazo berrik sortzen dituztenean, hori arautu behar da. Zuen proposamena kontigo zurekinetik zein da? Hau da, gobernuan egongo bazinate zuek, zein izango litzake zuen proposamena? Momentu honetan prebentziozko luzamendu bat eskatu dugu eta indarrean jarriko genuke, ez? Gauzak ongi aztertu behar dira, datuak ongi aztertu behar dira, eta horretarako hondakinen kalkulu auditorio teknikoa bat egitea beharrezkoa da. Bigarrenik, lehen sektoreari eta herritarrei kontsulta bat loteslea egitea. Beste aldetik, tokiko eskalako proiektua eta kudaketa publiko bat ezartzea. Eta azkenik, ingurumen kontrola eta hondakinen trazabilitatea indartzea, jakitea nondik etortzen diren hondakin horiek. Aipatzen dituzuen proposamen horiek, ez dakit, garrantzizkoenetik gutxienekora doazen, baina, datu gardentasunaz gain, zen neurri eskatzen dituzue? Pixka bat, gure ustez, tokiko eskalako proiektuak egin behar dira, ezin dira proiektu oso handiegiak egitea, jakin behar dugu zehazki ze hondakinak ditugu Nafarroan eta horren arabera egitea plantak, eta ez makroplantak egitea, jakin gabe zenbat hondakin izango ditugu gure eskualdean. Zuek aipatutakoarekin, zein izan da gobernuaren erantzuna? Ez dago gobernuaren erantzunik egon, guk bai eskatu dugu, gutxienez etentzea pixka bat prozesu hau, lasai hartzea, eta eskatu diogu guri entzutea, herritarrei entzutea, abeltzaintzaileen sektoreari entzutea, eta kontuan hartzea, benetazko datuak beharrezkoa direlak planta hauek ezarri baino lehen. Eta gobernuak aipatzen duzuen erantzun hori eman ezean, zein da zuen hurrengo pausoa? Guk argi daukagu, jarraituko dugu bataila honetan, eta behar diren, parlamentuan behar diren galderak, eskeak eta iniziatibak eramango ditugu gure eskalkizuna aurrera eramateko. Eta argi daukagu ere, behar baldin bada, kaleetara aterako gara gauza hauek eskatzeko, bai herritarren parte hartzearekin, lehen sektorearekin, hainbat eragileekin, sinergiak egiteko prest gaude, pixka bat gardentasuna hau eskatzeko eta bermatzeko. Aipatzen zenituen herritarrak prest daudetela haiekin egoteko, ze mezu bidali nahi diezu herritarrei egiten ari zeraten komunikatuarekin, egiten ari zeraten mugimendu honekin? Guk argi daukagu energia berriztagarriak beharrezkoak direla. Momentu honetan, ikusten ari garen momentuan, klima aldaketarekin eta beharrezkoak direla. Baina, zorroztasunez jo behar da gai honetan, guk beti izaten dugu, askotan berdea saltzen diren gauzak ez dira beti berdeak, eta hori argi izan behar ditugu. Guk energi berriztagarri publikoak eskatzen ditugu, demokratikoki kudeatzen direnak, eta herritarrok parte hartzen dutenak, eta pixka bat horren arira jotzen dugu beti. Hori galdetu nahi nizun, energia berriztagarriak aipatzen zenituen, ez soilik biometanizazioa, beste berriztagarriak maila berean jartzen dituzue, ala oraingoz biometanizazioan daukazue foko nagusia? Gauza da, momentu honetan, biometanizazioa, biometanizazioarekin kezka handia daukagu, ikusten ari garelako, kudeaketa ez dela ona
izaten, ez? Orduan, kezka daukagu, baina bai beste energi berriztagarriak alde gaude, ez eta pres gaude, beti eztabaidatzeko eta babesteko, baina beti esaten dugu, publikotasunaren alde jotzen dugula, ez? Azken finean ezin dugu, gure mendiak, ez? Adibidez, bete aparatu handi batzuekin, gero enpresa pribatuak etekinak eramateko, ez? Orduan, beti argi daukagu eta beti jotzen dugu publikotasunaren alde. Zein da gobernuari bidaltzen diozuen mezua? Gure ustez, lasai hartu behar duela. Orain moteltzea edo tentzea ez du esan nahi ez dela plan hau aurrera eramango, ez? Baina bai zorroztasunez jo behar dela, benetako datuak izan behar dugu eskuragarri, herritarrok eskubidea hori dugu, ez? Benetako datuak jakitea. Eta horren arabera plana egitea, ezin dugu hori, etxea teilatutik hasi, ez? Lehenengo jakin behar dugu zer hondakin neurri ditugu hemen Nafarroan, eta horren arabera plantak egitea. Eta gizartearentzako mezu bat? Gizartetzeko, hori, mugutzea, gauza da, batzuetan gauzak goitik entortzen direnean, hartzen ditugu, hori, bete behar dira eta jazta, eta askotan, azten zaigu, herritarrok bezala, ahotsa dugula ere, ez, eta mobilizazioekin gauza asko lortzen direla, eta, hainbat herrialetan biometrizazio plantak egiten ari dira edo egingo dute, eta gardentasun hori falta dela eta mugitzea eta kalera ateratzea hori saihesteko. Bukatzeko azken galdera bat botako dizut. Aipatu duzu zuen posizionamendua edo zein den energia berriztagarriekiko, baina zein da energia berriztagarrien egoera Nafar gobernuan edo Nafarroan orokorrean, edo beste partido politikoak ze iritzi dute, edo... Aquí me pillas. Ez dakit zer erantzun, kasu honetan. Ikusten Nafarroan, energia berriztagarria daude, baina beti kudeatzen dute enpresa pribatuak. Azkenean ez daude zerrita hemen Nafarroan, edo ez daudela zerrita, hori, berriztagarri plantak publikoak, ez? Orduan, energia berriztagarriak, ezarrita daude Nafarroan, baina interes pribatu baten alde, ez? Eta guk gentzan dudan moduan, argi daukagu eta defendatzen dugu publikotasunaren alde gaudela, ez? Beste alderdi batzuk? Beste alderdi batzuk, energia berriztagarrien alde daude, baina beraiei zaie kezkatzen hori publikoa edo pribatua izatea. Pixkat da hori, berde pina jartzea, ez? Txaketa, solapa gainean, ez? Baina azkenean, nik uste benetazko garrantzia dauka hori publikoa edo pribatua izatea. Mila eskerra gure eratortzeagatik, ez dakit azkeneko zerbait aipatu nahiko zenuke. Eskerrak ematea eta jendeari argi izatea, guk biometrizazio plan honen aurka gaudela, eta kaletan egongo gara benetazko plan bat defendatzen. Mila eskerra Inork ez du itsasontzirik eraikitzen berak bakarrik, ez da auzoa hobetzen ere auzotarrik gabe. Elkarlanean ari gara. Modu bakarra baita etorkizun bidezkoagoa eraikitzeko, gizatiarragoa. 1.100.000 pertsonako taldea gara eta sinesten dugu batela komunitatea, enpresa, kultura, lurraldea, aurrerapena eta banka egiteko beste modu bat. Laboral Kutxa, bada beste modu bat. Hau izan da gaurko saioa. Mila esker gurekin egoteagatik eta bihar arte. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.